Taupa, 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 lantegien taupadak. Beraun, kaputxinos, galtzalaborda, pontika, auzoak sortu ziren. Auzo berriak, iritzi berriak, ziren herritarren bizileku. Llegaron desde Extremadura, Andalucía o Galicia, desde Segovia o Teruel, a trabajar en las viejas fábricas de cemento y humo gris. Vinieron a construir nuevas vidas y hacer del pueblo, un hogar para sus familias. Gogoratzen ditut gure institutuko Koldo Mitxelena du izena orain, baina 1972an edo ni sartu nintzanean Instituto de Enseñanza Media de Rentería zan, eta mutilak ate batetik sartzen ginen eta neskak beste batetik, eta hor hasi ginen gure lehenengo iraultza egiten ikastetxearen norabidea aldatzeko, eta greba batzuk egin genitun eta lortu genuen azkenean neskak eta mutilak ate beretik sartzea eta gela mistoak egitea. Zein da eskolaren lotutako zure lehen oroitzapena eta azkena, hor gauza asko atera dira, baina bakarri muturreko batzuk aipatuko ditut. Lehenengo oroitzapena, lehenengoa, Cara al Sol. Eta azkenekoa, gaurko jarduera eder hau, euskeraz egin duguna, oso jende desberdina, anitza, mahai baten inguruan. Eta hori, uste dut, bi mutur horiek adierazten dutela oso ondo eskola publikoaren evoluzioa zein izan den. Euskara talde bat sortu zen, 1972 zen, handik Franco bizirik zegoen, irakasle bat genuen, Patrizio Urkizu, oso konprometitu euskararekin, eta harekin hasi ginen euskara talde bat sortu genuen arratsaldeko 5:00 aurrera egiten genuen gure alfabetizazio saioak, eta poliki hori izan zen euskararen lehenengo sarrera institutuan, eta hortik aurrera dena hobekuntzak izan dira, poliki gaur arte, gaur iritsi gen 2018an, daukagun ikastetxeak ez du zeikusirik, nik orduan ezagutu nik ikastetxe horrekin. Irakasle hoia zana esaten zula ez, klaseak euskaraz ematen genituen, baina liberean klaustroa gaztelera ziren. Eta hortxe bertan egin dugu hausnarketa hori, eskerrak gaur egun hori dena aldatu den eta dena euskaraz bizi dela, bai klaustroak, bai klaseak, eta dena. Zer eraman zintuen zaitu eskola publikoaren auto egitera, hor ere gauza asko atera dira, baina bat euskararen bermea, momentu batitik aurrera, beste bat izan da pedagogiaren aldetik eskola publikoak errenteian behintzat edo gure testuinguruan izan duen bermea eta indarra, eta gero eskola publikoak berekin dauzkan ezaugarriak, aniztasuna, publikotasuna eta bar. Oinarrian jarriko dugu erronka eta harrotasuna. Nolabait erronka guraso bezala erronka bat izan delako, batzuk daramazkite urte batzuk eta baten batek zikloa bukatuta eta harrotasunez bizitu dute ziklo guzti horren emaitza, ez? Erdian jarriko genuke euskara, komunitatea eta militantzia. Hor erdigunea gure gogoa eta nahia, bai? Eta hor inguruan, ilusioa, elkartasuna, dibertsitatea eta lankidetza. Bai? Azkenean, pentsatzen dugu edo sinisten dugu eta hortan ados ginean denak, Euskal Eskola Publikoa berdintzen gaitula, edo batzen gaitula. Eta hori da gure erronka eta harrotasunez, militantziaz egiten duguna. ¿Por qué optamos al colegio público? Creemos que era una obligación casi, porque nuestros pasados, nuestros abuelos, nuestros padres han luchado porque tuviéramos una educación pública. Entonces nuestra responsabilidad mantenerla. Las escuelas públicas tienen una serie de valores
que siempre los he compartido a ámbito personal. Eskola publikoa eskola bizia da, oso bizia, oso anitza, oso koloretsua, era guztietako eta jatorritako jende asko elkartzen da bertan, eta horrek sortzen du izugarrizko giro ederra indartzeko, aberasteko, eta benetan gizarte askoz ere hobeago bat egiteko. Eskola publikoa ekitatiboa, euskalduntzen duen eskola eta balore asko transmititzen dituena da. Kalitatezkoa, inklusiboa, demokratikoa eta denoi eskubide berdina eskaintzen digun eskola bakarra gaur egun. Hortaldean egon gara hitz egiten, hasiba jasotzen dugunean, egia esan gurasoengatik jasotzen dugula edo familiengatik jasotzen dugula, eta hasi horrekin egin behar den lehenengo gauza landatzea dela, ez? Landatze horretan ureztatzea oso importantea da eta gure urestatzearen oinarria maitasuna dela. Maitasuna, hitzak, besarkada, eta modu batean hasi hori erritmo batean hasitzen juten dela, ez? Eta landare bat bihurtzera iristen dela, landare bat bere hostoekin, eta, bueno, hostoen azpian ere sustrai batzu badaude, eta sustrai horren oinarriak jarri ditugu empatia, errespetua, maitasuna eta babesa. Aniztasuna irakasten dula, ez? Eta aniztasun hori azeptatzen ebai irakasten dula. Orduan, gizarte bezala, indar handia eman behar diogula eskola publikoari indar gehiago emateko. La escuela pública vasca es de todos. Nos permite la participación, la inclusión, la transmisión de la lengua propia, no nos da la espalda a la sociedad, que la sociedad es todo lo que está en el pueblo, que es toda su gente, y eso es diversidad cultural. Y es lo que es para todos y es de todos. Guraso moduan esaten genuen geneukan lehenengo oroitzapena zela hurbiltasuna, ez? Informazio bila jun, matrikulazio aldian egiten den bilera hori, eta lasaitasuna hartzea, ez? Hurbil sentitzea, implikazioa sentitu genula irakasleen partetik, eta horrek hurbiltasun eta batez ere lasaitasun ederra eman zigula eta erabakitzeko momentuan hori izan zela puntu klabe. Gaurko jardueran planteatu den galdera nagusitako bat izan da ea zer nolako hezkuntza sistema irudikatzen dugun etorkizunean. Eta horri buruz eztabaidatu dugu eta nik laburbilduko nuke agian konparazio eginez osasungintzarekin. Osasungintzari dagokionez uste dut ez dagoela zalantza handirik, denok daukagu osasungintza doakoa, denok nahi dugu jende guztia onartzen duen osasun sistema bat, eta nik ere etorkizunari begira horrelako hezkuntza sistema bat irudikatu nahi dut. Berdinzalea, anitza, euskalduna, doakoa, jende guztia bere baitan biltzen duena. Que somos diversidad, que es lo que realmente vemos en nuestros pueblos. Y a través de esa diversidad es lo que nos va a hacer a nosotros grandes, que de allí aprendemos, sacaremos valores y hará la escuela pública más fuerte y más grande. Euskal Eskola Publikoaren etorkizuna nik uste koloretsua ikusten dudala, euskeraz eta multikulturala, eta nik uste familiak, gizartea, dana batuta lortuko dugula. Creo que todos aportando un poco de nuestro granito de arena, un poco de nuestra
sabiduría, un poco de nuestro aprendizaje, podemos llegar muy lejos. Niri etorkizunerako batez ere gustatuko litzaidakena zera da. Gizarteak Euskal Eskola Publikoaren inguruan dituen beldur eta aurreiritziak gainditzea eta Euskal Eskola Publikoa kalitatezko hezkuntza bat bezala ikustea. Gure ustez gaur egun daukagun erronka nagusia da gure seme-alabak prestatzea, bizitzarako ikasle formatuak prestatzea, baino baita ikasle espiritu kritikoarekin, ikasle libreak, balorioi guztiak izango dituzten pertsonak formatzea eta pertsonak prestatzea. Ezinbestekoa ikusten duguna da, eskola potente bat eraikitzeko gizarte bat egon behar duela atzetikan, gurasoei eskua emanda eraiki behar dugula guzti hau, ezin dula eskolak bakarrik guzti honen ardura hartu, baizik eta gurasok ardura dugula honetan. Etorkizunerako erronkak beti izango ditugu. Niri gustatuko litzaidake oraindik askoz ere kolaborazio, elkarkidetza handiago egotea familiekin, familiekin elkartu eta elkarrekin norabide berean arraun egin. Hor daukagu erronka bizi bat, nahi baditugu gure gazteak askoz ere liberago, independienteagoak eta askoz ere kritikoagoak izateko. Hor asko dako ikasteko, guk bakarrik ezin dugu, familien beharra daukagu, familiekin bat egin behar dugu, horiek guztiek, helburu horiek guztiek aurrera ateratzeko. Erronka nagusia beraz, familien eta ikastetxean arteko zubilana hori indartsuago sortu. Gure artean elkarlan bat sortzen baldin badugu modu administratibo batean edo horrek aberastu eta indartuko gaitu herri mailan eman dezakegun erantzunaren aurrean. Entonces, a nivel de futuro hay que promocionar la escuela pública vasca, hay que llevarla hacia adelante y conseguir que cada vez seamos más, y cuando seamos más conseguiremos más cosas, más recursos que ahora también hacen falta. Herri berdinzaleagoa, kohesionatuagoa, euskaldunagoa eta denontzat eskubide berdinak bermatu nahiko baditugu, hori guztia eskola publikoak eskainiko digula zalantzarik ez. Bide horretatik lanean jarraitu behar dugula uste dut, eta administrazioak ere eskola publikoaren aldeko apostu irmoa egin beharko lukela ere uste dut. Gaur egungo eskola publikoak dituen alde onak eta txarrak aztertu beharko genituzke, eta hortik abiatuta, poliki-poliki zer nolako eskola publikoa nahi dugun eraiki, pixat, gutxienez moldeatzen edo hasi beharko genuke. Esan bezala gaur egun dugun egoera ez da erraza, bi sistema elkar talka egiten ari dira, eta nik uste gainditzeko unea dela, esertzeko unea dela, historia hor dugu, ezagutza beti oso ondo dago, baina etorkizunari begiratu behar diogu, gizarte bat eraikitzen ari gara denon artean, eta ezin duguna da gizartea bitan zatituta eduki, momentu honetan hezkuntza ereduak hori egiten duelako. Hor ditugu ikastetxe edo herri askotan sortzen ari diren getoak, hor ditugu klase edo klasismoa sortzen ari diren ereduak, eta kontziente izan behar dugu, momentu honetan dugun hezkuntza eredua hori izatea ahalbideratzen duela. Eta guk nahi dugun hezkuntzak nolabait esatetik hori guztia baztertu eta benetako, kalitatezko, doako, publiko eta batez ere euskara hizkuntza ardatza izango duen ikastetxe edo eskola sistema bat nahi dugula, argi dugu denok. Eta nik uste lehen esan dudan bezala, pixka bat hartu beharko genukela jai hau abiapuntu bezala, eta hemen oarsoaldea mailan ematen ari diren pausoak ikusita eta aukerak ikusita, pixka bat saretzen hasi eta agian urtetan eskola publikoak izan dituen hutsunei betetzen hasi eta ematen dizkigun aukerak baliatuz eskola publikoa eraikitzen edo berritzen jarritzeko aukera bintzat heldu. Egun, denetariko ikasleek osatzen dituzte Errenteriako eskolak. Los que llegaron desde Marruecos, Senegal o Algeria, los que llegan desde Nicaragua, Honduras o Ecuador, desde Ucrania, Portugal o Rumanía, desde China y Mongolia. Elkarrekin, juntos y juntas, forman los latidos de la comunidad de la escuela pública vasca.
de esa gran comunidad, la escuela, que le ofrece aliento y vida a Rentería. Euskal Eskolaren komunitatea, herri honen iragana baldintzatu duena. Orainean eragiten ari dena eta etorkizuna eraikitzeko indartzen ari dena. Taupa, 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 egin dezatela taupadek bidea. Taupa, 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 lantegi zaharretako makina bat bihotzean bidea.